zer da klasea? Zergaitik bilatzen dugu zapalkuntza ardatz batzuetan klasen arteko berdintasuna eta beste batzuetan klasen abolizioa. Nortzuk borrokatzen dute horrela haien privilegioak kolokan jarri gabe. Lau pareta hauen artetik Euskal Herriaren luze eta zabalera, gure garaitik eta gure garaian. Gaurkoan materialismoak eta idealismoak eskaintzen dizkiguten markoez hitz egingo dugu, haiek ulertu, alderatu eta 2019ko eta 2023ko grebez jardungo gara. Marko bakoitzetik zer jasotzen den analizatuz eta zertarako baliatzen den ikusiz. Horretarako ulertu behar da 2018an izan zela lehen greba feminista eta bigarrena berriz 2019an. Urte bertan 5. Euskal Herriko jardunaldi feministak izan genituen eta bertatik abiatu zen 2023ko azaroaren 30ean greba egiteko ideia. Horrez gain, zaintzaz eta sujetuen estrategikotasunaz hitz egiteko tartea ere hartuko dugu. Gaian sakontzen hasi aurretik, ordea, entzun ditzagun aste honetako bost albiste garrantzitsuenak. Aurrekaririk gabeko itzalialdiak argindarri gabe utzi ditu Iberiar penintzula eta bertze zenbait Europako herrialde. 12 aldera joan zen argindarra joan den astelenean. Hego Euskal Herri guztian joan zen argindarra eta Ipar Euskal Herrian eragin txikiak izan zituen, baina ez zen sobera nabaritu. Ordubete pasatxoan hasi ziren lehenengo herriak argia berreskuratzen. Esaterako Donostira ordu bat erdiak aldera iritsi zen argia eta Gasteizera 3 aldean. Iparreki aldetik ego mendebaldera joan zen zabaltzen argi. Kalte txiki batzuk eragin ditu argindar horniketa etete masibo honek, alde batetik 230 pertsona geratu dira igogailuetan harrapatuta eta zuhiltzaiek interbentzioak egin behar izan dituzte. Eta bestetik garraioari dagokionez zerbitzu asko trabatu dira, esaterako Bilboko metroa, Eusko trena, Renfe guztia Espainian eta semaforo guztiak ere itzali egin ziren hego Euskal Herrian. Itzalialdi honen gauzak oraindik ez jakinak dira. Martza batera deitu du Gure Eskuk maiatzaren 25ean Larrun mendira. Gure Eskuk mendi martza batera deitu du Euskal Herrian nazio izaera aldarrikatzeko eta erabakitzeko eskubidearen alde egiteko. Herri libre bat dinamikaren barruan. Azkainetik eta beratik hasiko dira mendi martzak eta mazta bat eta ikurrina bat jarriko da mendi tontorrean. Dirua biltzeko kanpaina abiatu dute ja. Pintaketa homofobak agertu dira Ordiziako alkatearen aurka bere etxetik gertu. Igan ostiralean Ordiziako alkate den Adurrezen Arrok jakinarazi duenez, Ezenarro loko marika hitzak agertu dira bere etxe ondoko bidegorri batean. Ezenarro arro beretsi da bere nortasunean eta adierazi du inor ez dela bera iraintzeko gai izango horrelako hitzekin. Horrelako erasoen aurrean autodefentsa transfeminista eta transmari biboioz erantzuten jarraituko dugu eta horrelako erasoekin uste badute beldurtuko gaituztela jai dute. Nafarroko auzitegi nagusiak urtebete murriztu die kartzela zigorra 2016ko Sanferminetan taldeko sexu erasogatik kondenatutako 2, 15 urtetatik 14 urtera. Sexu askatasuna erabat bermatzeko 10/2022 lege organikoa aplikatu dute. Lege hau 2022an sartu zen indarrean eta murriztu egin zuen sexu erasoen delituetarako gutxieneko kartzela zigorra. Patronalari eta kapitalismoaren krisiari aurre egiteko burujabetza aldarrikatu du Labek Euskal Herriko karriketan zehar maiatzaren lehenean. Joan den ostegunean izan zen maiatzaren lehena eta Labek Hego Euskal Herriko 5 hiritan izan zituen deialdi eta mobilizazio propioak eta Ipar Euskal Herrian berriz aurreko urtean bezalaxe intersindikalaren deialdira txiki da eta bloke propioa izan du. Bizi dugun nazioarteko testuinguru nahasian langileon lan baldintzak bertan erabakitzeko eta burujabetzarako deialdia egin du Labek, pentsio eta soldata minimoak bertan erabakitzeko beharra azaleratuz. Bueno, kaixo irantzuta Ibai, zer moduz? Kaixo ondo. Bueno, jakingo duzuen bezala gaur greba feministez jardungo gara, analisi materialista bat egingo du umak ondoren, eta hori baina lehen galdetu nahi nizueke, jakingo duzuen bezala, 2023an azaroaren 30ean greba eduki genuen eta gu bertan izan ginen, orduan hori galdetu nahi nizueke zer nolako esperientzia izan zen edo zer horitzen duzuen greba hartaz. Bilbon, betiko moduan, Euripean egin genuen greba, baina oso ondo, niri iaia portzen zaidala kamera, baina eta 3 alditan joan nintzen etxera aldatzera, baina oso pozik, oso ondo atera zen greba, Bilbon oso harrago egindako lanarekin orduan oso ondo, oroitzapen polita.
Donostin ere Euripean joan zitzaigun greba eta egunarekin noroa oso pozik eginako lanarekin ere, baina iritsi ginenerako unira bertan ja zipaioak fresteuden eta orduan horrek eragin zituen egoera grazioso batzuk, haien gandik eskapatzeko askok performatu genuen bikote heterosexuala ginela goizeko 6etan paseo atera zirena, zeren zeba ez, eta hola ez. Zipaioek ez duten grebarik egin. Ez. Vale. Bueno, guk esperientzia ditugu, baina analisia egiteko Uma Ulazia ekarriko dugu gurera, liburua atera berri duelako, eta berak akaso beto jakingo duelako nondik analizatu greba. Bueno, kaixo, Uma, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo, zuek? Ondo, hementxe. 2024ko urrian kaleratu zinun Euskal Herriko greba feministan diskurtsoaren analisia feminismo materialistatik Lisipe bildumako liburua, eta jakingo duzun bezala horri buruz hitz egitera etorri zara. Beraz, gutako asko liburu hori irakurri eta irakurrita ekarri dugu ona, baina entzularentzat aurrena konta iguzu nondik sortu zen Euskal Herriko greba feministak liburua idazteko interes hori edo ideia hori? Nik politika ikasi nuen eta gradu amaieran guztiok egiten dugun, egin behar dugun gradu amaierako lan horretan edo erabaki nuen urrengo hilabeteetan zetorren greba feminista orokorrerako idazten ari ginen diskurtsorako nolabait erabiltzea grala edo. Orduan gralak eskaintzen dizkizu, aldotik eskaintzen dizu denbora, denbora hori aprobetxatzea horretarako, eta baita ere, bagian graduan edo eskuratu nituen tresna teorikoak ere, nolabait horretarako erabiltzeko. Elkarrezketa askotan entzun dizugu esaten, liburu hau nolabait datorrela edo elikatzen duela militantziak ez, eta badela nolabait militantzia eta akademiaren uztartze baten fruitua orain txarran duzun bezala ere bai. Ze garrantzi ematen dio zueri? Zertan iruditzen dizu garrantzitsua edatea akademiak militantziatik? Bai, ez dakit, nik beti esaten dut politika ikasi duela nolabait politika egiteko, eta militantzia, ez dakit, puntu batera arte ere, bai uste dut, akademian egin dudan lana ere badela nolabait, praktika politikoaren parte ere niretzat, orain ere doktoretza egiten nabil, eta badauka harreman estua mugimendu feministaren ikerketarekin, eta pixka bat horrela bizi dut. Eta gero, uste dut, militantziak ematen dizula aukera nolabait, hankak lurrean edo jartzeko. Akademian agian erraza dela teoria perfektuak sortzea, nolabait absolutuak edo direnak, eta militantziak ematen dizula hankak lurrean jartzen dituzunean, nolabait lotu behar hori teoria bat, estrategia batekin, nola lurreratzen den teoriari kontestu konkretuentan, eta militantzian badugula jakintza kolektibo bat oso handia ezinbestekoa dena teoria hori lurreratzeko, lurreratzean nolabait duela inpaktua. Orduan, hori ikasi dut eta nolabait uste dut horregatik ere izan dela baliagarria edo egin dudan hori, ez delako inolaz ere jakintza individualaren fruitu edo izan, baizik eta kolektiboan edo ereki dugulako eta inpaktu horregatik duelako. Eta, aipatu duzun bezala, liburua, Euskal Herriko greba feministak liburua oinarrituta dago 2019ko martxoak 8ko greban eta 2023ko azaroaren 30ko greban, eta, azterketa greben greben azterketa hori du oinarri, eta batik bat feminismo idealista eta materialistaren diskurtsoak zelan zertatzen diren eta zertarako zertatzen diren greba horietan, ez? Hortaz, igual lehenik azalduko zen iguke zer den marko idealista, zer proposatzen duen marko idealista ezkertiarrak, eta hortaz, zer den marko materialista? Bai, badira, agian erantzuna da, oso zabala, saiatuko naiz, pixka bat laburtzen, eta gero guri ere agian gehien ukitzen digun horretan, mugimendu feministan egunerokotasun horretan edo nola lurreratzen den jokatzen, ez dakit. Agian, esatean, marko idealista ezkertiarra edo deitzen dioguna dela sozialki zabalduta dagoen feminismoaren edo emakumeen zapalkuntzaren ulerkera bat, eta
premisa edo baduela emakumeak eta gizonak berez direla desberdinak, naturalki direla desberdinak, eta beraien artean badagoela botere diferentzia bat, baina baita ere diferentzia natural bat aldatu ezin daitekena edo. Orduan, materialismotik esango duguna bada, diferentzia natural hori erabiltzen dutela, lan ez ordaindua inposatzeko, erabiltzen dutela desira konkretu batzuk inposatzeko, ahultasuna edo autodefentsa edo inkluso violentziarako gaitasuna bukatzeko, eta ez dagoela ezer, natura erabiltzen dutela horretarako, eta ez dagoela ezer naturalki aldatu ezin daitekena edo. Orduan, guztia aldatu daitekela, eta beraz, emakume eta gizonen existentzia bera aldatu daitekela, eta irudikatu behar dugula injustu hori, ez? Ez delako natura bereizten gaituena, baizik eta boterea, eta zentzu horretan definituko ditugu sexuak klase sozial bezala. Eta hitz egingo dugu produkzio erlazio patriarkalez, eta ikusiko dugu nola orain arte kapitalismoa aztertzeko erabili ditugun tresna eta terminoak erabiltzen ditugun, baina oraingoan patriarkatua azaltzeko. Orduan, pixkat horrela edo azaldu dezakegu agian. Bai, eta, zuk aipatu duzu horrez, nolabait egiten dela bereizketa bat zapalkuntza material eta kulturalena, eta zuk hori problematizatu egiten duzu liburuan zehar, argudio askorekin, baina bi hartu ditut liburutik bertatik apur bat labur biltzen dutenak ez, batetik zapalkuntza kulturaltzat dituguna, emakume gizon botera harreman hori besteak beste, hor dauden klaseak betikotu egiten direla nolabait, eta beste alde batetik kulturaltzat ditugun horiek aspiratzen direla, eta zapalkuntza materialtzat ditugun horien borrokak lehenesten direla. Dikotomia horren austearen alde adierazten zara, eta zer lekarke dikotomia hori austeak? Dikotomia hau da, oro har, akademia, baina baita ere gizarte mugimenduetan, zabalduta dagoen dikotomia bat dela, bereizten dituena zapalkuntza materialak, klasikoki langile zapalkuntza sailkatuko dugula horretan, eta kulturalean izan daiteke sexu zapalkuntza, genero disidenten zapalkuntza, arraza zapalkuntza. Orduan, zuk esan dituzuna, sailkapen hau alboratzeak, uste dut bereziki dituela bi onura aipatu dituzunak. Alde batetik, esaten dutenez, banaketa horretan, banatzen direnean zapalkuntza kulturalak eta materialak tradizio marxistagatik kulturala aspiratzen zaio materialari. Eta zentzu horretan, badago oinarrizko kausa bat, edo zapalkuntza oinarrizko kausa bat balitzatekena kapitalismoa, eta gero kapitalismotik eratortzen diren zapalkuntzak, ez? Izango liratekela kulturaltzat edo ditugun zapalkuntza horiek. Orduan, baldin badaude zapalkuntza batzuk oinarrizkoak eta besteak eratorriak, horren ondorio ere badaudela borroka batzuk oinarrizkoak eta beste borroka batzuk eratorriak. Eta horrek zailtzen du borroka feministaren, antiarrazistaren, sexu genero disidenteen borrokaren zentralizazioa. Orduan, ustut gero horretaz jardungo garela, beraz, ez naiz luzatuko horretan. Eta gero, bestea bada, aipatu duzuna ere, zapalkuntza materialen kasuan, nolabait problematizatuko da, adibidez langile eta burgesen kasuan desberdintasuna boterea dela, eta nolabait klase borrokaren bidez, izan daiteke hidrobanaketa politiken bidez, autoren arabera, posible dela botere desberdintasun hori berdintzea, eta nolabait berdintze horretan klaseak desagertuko liratekela. Orduan gai gara irudikatzeko etorkizun bat, zeinetan klaseak ez diren existituko. Baina zapalkuntza kulturalen kasuan badago beti naturazko desberdintasun bat desagertu ezin ditekena. Orduan ezinezkoa da irudikatzea emakume klasearen desagerpena, ezinezkoa da irudikatzea klase arrazalizatuaren desagerpena, eta klasearen desagerpena irudikatu ezin izateak orain eta hemen borrokak baldintzatzen ditu modu sustantzialean. Langile klasearen zapalkuntzaren desagerpenerako irudikatu behar dugun nahi ez langile klasearen desagerpen posible hori, eta emakume klasearekin kasu honetan berdina gertatzen da, ez? Bestela horrek kondenatzen gaituela erreformismora eta moderaziora. Orduan, uste dut ez dela soilik agian, hortzimugatzat izatea modu abstraktuan, baizik eta garrantzitsua dela ulertzea hortzimu horiek norabidetzat izaten ditugula beti, eta beraz orain eta hemen baldintzatzen dizkigutela borrokak. Orduan,
abantaiak gutxienez horiek bi, egunerokotasunean edo lurreratzen direnak. Eta bueltatuz berriro 1823ko greba feminista orokorretara erran beharra dago zaintza lanen ulerkera dagoela greba hauek definitzearen erdigunean ere bai, ez? Hau da, alde batetik marko materialista batetik ulertuta zaila da hitz egitea zaintza lanen banaketa, ze ulertzen dira zaintza lanak emakumeak egiten duen lan ez ordaindu hori gisa, gizonaren meneko den einean, eta orduan ez hitz egiten zaintza lanen banaketaz, baizik eta familia heterokapitalistak irauten duen enean, hitz egiten da lanen desfamiliarizazio publikoaz. Eta beste alde batetik, marko idealista batean ordea, saiatzen da balorea ematen ez berriz, zaintza lanei, emakumeen zaintza lanei, alde batetik errekonozimendu politikekin, eta beste batetik lanen birbanaketa politikekin. Eta orduan, behin guztia ulertuta, azaldu beharko zeniguke noiz gailendu den ikuspegi bat eta noiz bestea bai 2018 bai 2023ko grebetan, eta zein izan den mugimendu feministaren estrategia autu hori egiterakoan. Nik liburuaren lehenengo atalean edo egin dut sailkapen nolabait isolatu hori edo, ez dakit, sailkatu ditut zaintzaren ulerkera materialista eta idealista elkarren kontra, egia da realitatean eta borroketan askotan ahaztuta ageri direla. Eta inkluso uztargarriak ere izan daitezkeela, eta nik definitzen dudana bada materialistak izan behar garela, baina egia dela ere idealismoa estrategikoki erabili dezakegula. Osea, ez nuke erori nahi ere nolabait materialismoa ona den da idealismoa txarra den dikotomia errazean, baizik eta, pues gero konplexutzen dela lurreratu behar dugunean. Baina, hori esan da, egia da, grebetan 2019an gailendu dela marko materialista eta 2023an gailendu dela marko idealista. Eta uste dut, edo, tesia edo bada izan dela helburuen arabera. Orduan, zentzu horretan, 2023an hitz egin dugula gehiago esan duzu bezala errekonozimenduaren behar batetaz, baina errekonozimendu material baten behar batetaz. Eta zentzu horretan hori lotu dugu publikotasunaren defentsarekin, eta publikotasun hori borrokatzeko erabili dugula marko idealista hori, eta aldarrikatu dugula zaintza lan horiek birbanatu behar direla, eta birbanaketa horretarako familiatik eta merkatutik atera behar ditugula. Orduan, pixka bat, emakumeek botere tasak eskuratzeko estrategia da, agian publikotasunaren defentsarekin instituzioen joko arauen barnean ere zentzu handi batean. Orduan, pixka bat erantzuten dio horri. Eta gero, 2023ko greba feminista, 2019ko greba feministan, helburua etzen, nolabait negoziatzea 2023an bezala, bizita lan baldintza duinak patronalekin eta estatuarekin, baizik eta bazen bateia kulturala, eta bateia kulturalak ematen dizu aukera erradikaltasunean sakontzeko. Eta zentzu horretan erabili ditugu materialismoaren tresna radikalak, eta hor hitz egin dugu gehiago zaintzaz, esan duzu bezala, pobrezia gisa, desjabetze gisa, produkzio erlazio patriarkalez ere hitz egin genuen, eta uste dut badela nolabait hegemonia, inkluso sexuen desagerpenaz ere hitz egin genuen, emakume eta gizonen desagerpenaz ere hitz egin genuen. Eta uste dut badela hegemonia berri bat disputatzeko borrokaren parte, greba hori, nolabait bateia kultural hori ematen da, hegemonia patriarkala politizatu eta suntxitu behar delako ere, eta hegemonia feminista finkatzeko helburu horrekin edo, behar dugulako hegemonia feminista bat, estatu eta sistema berri bat eraiki nahi baldin badugu. Orduan, banaketa hori ematen da, esan bezala helburuen arabera. 2023an gehiago helburua negoziazioa, 2019an gehiago da helburua gerra kultural edo bataia kultural hori, eta uste dut badelagako asmatzea momentu politikoaren arabera ia zein estrategia erabil nahi dugu.
Bai, erran duzun bezala, azken greban hori hitz egin zen batez ere zaintzen publifikazioaz eta zaintza sistema publiko baten inguruan, hori ulertuta ez, epe laburrerako helburu estrategiko gisa nolabait. Zer dela eta ulertzen da une honetan estrategikoa dela aldarrikatzea zaintza sistema publiko eta komunitario bat? Orain momentuan, zaintza antolatzen da merkatuan eta familian. Eta merkatuan antolatzen denean, esplotazio baldintzetan ematen da, eta prekarizatuta egiten dugu. Familian ematen denean, desjabetze baldintzetan ematen da, eta lan bat ez duguna kobratzen, ez? Orduan, behar dugu antolaketa bat, ez dena oinarritzen ez familian eta ez merkatuan. Eta horren aurrean, desfamiliarizazioa eta desmerkantilizazioa aldarrikatzen ditugunean, behar dugu proposatu antolaketa bat, kudaketa publiko bat izango duena, gaitasun kolektiboa izango duguna horren gainean erabaki alizateko, lan hori neurtzeko baliabideak izan behar dituguna, bermeak izan behar dituguna nolabait, ez? Birbanaketa hori eman dadin eta botere tasen nolabaiteko berdintasun horretara bidean. Orduan, zentzu horretan aldarrikatzen dugu publifikazio prozesua, aldarrikatzen dugu ere perspektiba materializatik estatuaren sendotze hori. Orduan, publifikazio prozesuan pausoak ematen joan behar gara, por supuesto, hortzimu batzat izanik, soldatarik eta familiarik existituko ez diren testuinguruetan eta sistema kapitalistetatik kanpo, zaintzaleanak izan beharko diela txandakakoak eta derrigorrezkoak. Horretara bidean aldarrikatzen dugu publifikazio prozesua eta zaintza sistema publiko komunitarioa. Eta liburuan bertan markoak azaltzerakoan hori zaintzaren definizioa ez, zaintzaren definizio horretan asko sakontzen zara, baina bai beste faktorei bai heltzen diezu, azkenean danak daudelako elkarlotuak, eta adibidez aurretik aipatu duzu moduan emakume zapalkuntzaren analisi idealistaren eta esentzialistaren esentzialismoaren arteko lotura azaltzen duzu, eta hauek nola alboratu edo alboratzeko argudioak, ez? Eta Goikotxeak esaten duen moduan, saltzen duen moduan perspektiba idealista, emakumea etorkizunean, emakumea jarraitzen izateko borrokatuko du, ez? Eta emakume libreago bat izateko, baina gizonetatik bananduko dena, ez? Kapitalismora eta kolonialismora zabaltzen badugu eta estrapolatuz, argudio berari jarraituz, kapitalismoan adibidez proletario libreagoak izateko borrokatuko dute eta ez langile klasearen desagerpenerako, eta kolonialismoan antiarrazistek arraselizatu libreagoak izateko borrokatuko dute, baina ez arrazak desagertarazteko, ez? Hori da, eta emakumearen devaluazioan mugimendu batzuetan edo jatorrian kapitalismoa egotea ere pentsatzen da edo uste da, eta zuk hori alboratu egiten duzu, zer dela eta alboratzen duzu uste hori edo argudio hori? Kapitalismoa baldin badago, emakumeen zapalkuntzaren jatorrian edo, horren ondorio politikoa bada aldarrikatzea batasun unibertsal bat kapitalismoaren kontra. Eta zentzu horretan gatazka kokatuko da beti kapitalistekiko edo kokatuko da honenean ere kapitalistek engainatu dituzten gizon langileekiko, nola baitez? Orduan, horrek zailtzen du gatazka mantentzea gizonekin kolektibo edo klase bezala, eta zailtzen du pila bat borroka feministaren radikalizazioa eta zentralizazioa. Uste dut, eraman dezakeela gizon hon eta txarren banaketa batera, eta gizon honak izango direla beti, militantekideak, nobioak, lagunak, eta horrek suposatzen duela feminismoaren moderazio bat, inkluso despolitizazio bat zapalkuntza patriarkalarena, eta badela oso arriskutsua, por supuesto, heteroseksualitatea gaientzen dela, eta zailtzen duela modu nabarmenean tresna feministak garatzeko behar hori edo. Orduan, kontua da, kapitalismoa kausatzat nor kokatu nahi duen eta zergatik. Eta horren aurrean
por supuesto, materialismotik defendatzen dugula, kokatu behar dugula gizonekin, ulertuta ideologia patriarkala badela gizonen tresna politiko bat, onura egiten diena gizon guztiei eta gizonei klase gisa. Eta beharrezkoa dela gatazka finkatzea sexuen artean eta horren radikalizazioaren aldeko aldarria egitea eta borrokatzea, por supuesto, hemendik ere. Orduan, horretatik, alboratu borrokak blokeatzen dizkigulako eta inkluso uste dut politizatu behar dugula, ea hori nork esaten duen eta zergatik. Bueno, beraz, apur bat aldenduko gara liburutik, liburuan bai aipatzen duzula ez, bertan ikusten dela sarritan apolitikotzat hartzen den mundu ikuskera esentzialista politizatu eta hegemonia berri bat finkatzeko nahi hori, eta ordea guk badakigu greba tresna eraginkor bat dela gauzak aldarrikatzeko, baina badakigu bebai trans eta boierok egunerokoan beste hainbat praktikei ere praktikekin, bai, barkatu, berriro. Vale. Bai. Eta ordea, guk badakigu greba tresna garrantzitsu bat dela ez, gauzak aldarrikatzeko eta gauzak lortzeko, baina trans eta boierok gure egunerokotasunean beste praktika, hainbat praktikekin ere jartzen dugula sistema cis-heteropatriarkala kolokan eta zentzu komuna kolokan. Orduan, galdetu nahiko nizukea zer nolako papera betetzen duten emakume gizon dikotomia hori hausten duten subjektuek menderakuntza harreman hori desegiteko bidean. Uste dut, harreman zuzena dutela patriarkatuarekin bukatzeko borrokak, greba bidezko, borroka feminista greba bidez borroka egiten duenean, eta aldi berean sexu genero disienteon borrokak eta uste dut, zubiak eraiki behar ditugula eta loturak eraiki behar ditugula horien artean. Hor zaten dut zergatik, esaten dugu emakume eta gizonekin bukatu nahi dugula, esaten dugu heterosexualitatearekin bukatu nahi dugula, baina horretarako behar dira aukera antipatriarkal posibleak. Zuk ezin duzuna esan emakume eta gizonak desagertu behar direla, baina alternatibari gabe ezinezkoa da. Orduan, zentzu horretan behar ditugu identitate material posible berriak, behar ditugu bizi proiektu alternatibo posibleak, ez dakit, nolabait, oroar aukera antipatriarkal posibleak. Eta uste dut, zentzu honetan, nik egin diete referentzia trans eta boiera sujetuai, mugundu feministaren sujetu garen enean, oroar heterosexualitatetik kanpoko sujetuen kasuan, funtzio hori betetzen duela, ez? Bada alde batetik, erresistentzia egitea gizonen emakume harreman horri, baina bada ere alternatiba posible bat eskaintzea. Eta zentzu horretan ere bada borroka egiteko leku bat, eta eskaintzen du aukera bat heterosexualitatearekin hausteko, uste dudana badela baliagarria oroar feminista guztientzako heterosexualitatea modu askotan ere hautsi daitekelako. Orduan, zentzu horretan aldarrikatzen dugu, esan bezala ez, sexu klaseak desagertzeko borroka horretan paraleloki alternatibak ere behar dira. Orduan, agian horretatik ere izan daitekela interesgarria. Azkenik mugimendu feministatik asko azpimarratzen da antolatzea, saretzea, erantzun kolektiboak ematea, eta zer esango zenioke herriko naiz unibertsitateko asanblada feministara hurbiltzear dagoen, baina oraindik hurbildu ez den kide horri? Mugimendu feministaren parte izateak ematen dizula aukera hasteko politizatzeko gizonen eta jabeen violentzia eta beraz hortik kanpoko bizitzak eraikitzeko eta askoz ere bizitza ederragoak direla eta nolabait ematen dizula komunitate politiko baina aldi berean ere afektibo bat bestelako bizitza ederrago batentzako uste dut ezinbestekoa dena. Orduan, zentzu horretan, eta gero, mugimendu feministan eta zer esanik ez Euskal Herrian, Euskal Herriko mugimendu feministan zen dela mugimendu bat, historiko gisekulako lorpenak eta epika ere izan duena, orduan, horren parte izatera animatzeko, uste dut ez dela inor damutu mugimenduaren parte hori, beraz, ez dakit, hortik edo, por supuesto, animatzeko eta izateko ere, bai, kompromiso kolektiboaren gatik, baina baita ere, incluso pertsonalki ere, uste dut ere, badela
gomendagarria. Ederki, bueno, ez dakit zerroi daukasun gehitzeko, Ez, bestela horrela utziko du, ze hainbat ari muturrikutu ditugu, bai mugimendu feministan, marko materialistak eta idealistak nola uztartu diren, ze estrategikotasunetik egin den hori greba bakoitzean, momentu bakoitzean, hor sujetuak duten esanguratasuna, eta, bueno, beste hainbat gai ere ukitu ditugu, beraz, eskerrik asko, Uma. Eskerrik asko zuei. Eta, bueno, agur. Bueno, hau izan da gaurkoa, eskerrik asko Irantzu eta bai berriro ere hemen egoteagatik, eskerrik asko Hamaika Telebistari beste behin ere platoa usteagatik, eta zuri entzule eskerrik asko kamaraz bestalde egotearen entzuten. Eta arpidetu klakera, 4 euroren truk horik gabe. Baina orain ja benetan, bazkide. Serio. Ya está. Eta agur. Agur.